Amago, si non te sono amaga, un tot suen hori, baina bo, segitu dugu, pixkat, naturalki, baina esan edet, bo, ezagutu dugu ere, goera aspalditik Euskal Herrian, eta hori segitu dugu ere. Errefuxiatuak eta pilo bat esplikatzen zuen, egoera, beren egoera, eskolareko egoera orokorrean, eta hori, eta bo, irakurriz, eta beti segitu dugu, pixkat, ze hori, egoera, nolakoa dan, eta... Nik enuke gehiago. Gehien bat ni hasi nintzenen, uste gizan bat urte izango nintzen ere. Hor, Franco hasi zenean hor txikita utai erail nahi, orduan hasi nintzen hor. Piskal konsientzi, piskal bat izaten hor, ze gertatzen zen larria zela eta kistona zela eta hor bai, hortik aurrea ja, Erabaki erresa bazen hartzen. Gaur denbora batean gala hasi zanen errefuxiatuak hiltzen eta ordu nintxe zan, pixka eta hasi ginen hemen Sekretutxoa egin. pixka eta momentu hartzen zan eta Piskaren txago. pixka nesago ego. Bai, gau eskola nasi nintzen nik goatzen ez eta puf. Dana gutzi barra izan nik Eta gogortu zan, lehen bon, konsientzia eta hori pixka eta Ja, gogortu zen, egoera eta... Gero eta gehiago. Eta orduan horrek markatzen du... Gero horako ekarpena bat... Ez dut esango... Ez dakit zilegi danien, nintzat... Egoera ala zen, Gogorra zen, Niretzat izana gehien bat, Euskal borrokolariek babestea eta laguntzea eta gehien bat hori izan da orduan ez dakit hortik horren gainetik ez dakit ez dut hola ez dut izan hola helburu beste helburuik hola.